Ar, arri, erri, irri. Bueno, Jokin, ongi etorri helmugara. Lehenengo eta behin, zer modu zaude, ez? Ia pasa dira 2 urte, apirilean zulo hartara erori zinena, zer modu zaude? Bueno, ondo, lehenik eta behin eskerrik asko, netaz goatzeatik, jendeak eta gutxio goatzelako, batipat. Eta, bueno, ondo nago, pozik nago, garrantzitsua hori dela. Bizitza arrunta egiten dut, gehienek egiten dutena, lanera jun, umeak zaindu, kirol pixkat egin, baina, bueno, pixkat gehiago ere egin nahi nuke ez da, eta, bueno, bide hortan. Venga que ya está. Nola oraitzen duzu egun hura? Bueno, apirilean 7, ez da, 2018, ez zait bere alaztuko, agian sekula ez, ez da, egun gogorra ez da, hori, lasterketa batean, ez ustean, lehenengo nindoala, desagertu ez da, lurrak jantzidan. Eta, bueno, gero zulo hartan, onarpena ere bai, ez da, handik irtetzea ezinezkoa zela, inork ez idala ikusi, eta, bueno, heriotzaren islada edo gertutasuna bizi izan nun, ez da, orduan, momentu haiek gogorrak, ez da, gero zorionez, entzun zidaten, eta, bueno, handik aurrera dena gogor baita ere, psikologikoki gogorra, fisikoki ere, luze junda, ia da 2 urte eta oraindik osatu gabe. Baina, bueno, ikasketa prozesu baterako ere, bizitzak horrelakoak behar direla eta asko ikasita atera nahi izan dik ere. Errekuperazioa luzea izan da, ondori hori gutxi dizu eroriko ark? Bai, luzea eta gogorra ez da, hasiera batean fisikoak ziren, eta bueno, psikologikoak, igual, hori ez da, hango beldurra mendiari, beldurra heriotzari, erorketaren mamu horiek, baina, bueno, ziren hain larriak, eta fisikoak ere, hasiera batean, saiets batzuk, orkatila, sorbalda, baina, bueno, hor pixkat asuntoa okertu zen, 6 hilabetera edo, bista galdu nuenean, ez da, hor larri jarri zidaten asuntoa, ez da, gaixotasun larriak nituela edo izan nitzakela aipatu zidaten, tumore bat ote zen, esklerosis multiplea ote zen, horre eduki zidaten 3-4 hilabete, gogor, aurreko negua gogor juntzitzaidan, eta, bueno, hortik irten da, orain ja fisikoak eta pixkat neurologikoak, ez da, nerbio optikoan degenerazio bat sortu zitzaidan, eta, bueno, horrekin burrukan nabil oraindik, ez da, pixkat kalteak baditut, bizkarrezurra, ikuitua, hankazpia eta orkatila ere mindua, eta neurologiko hori ere oraindik gutxienez nerekin daramat. Bizitzak kolpeak ematen ditu, baina askotan kolpe horietatik ikasi ere egiten da, eta garrantzitsuena da kolpea jaso bai, baina jaikitzen edo aurrera egiten asmatzea, ez da? Agian nik azken urteetan gogor xamarra jaso ditut, eta, bueno, bizitza gehiago baloratzeko agian gaitasunarekin, eta, bueno, heriotza hor atejoka egoten dela edo jakitu naiz, zera bat, ez da, edozein momentutan agur esan diezaiokegula gure pagotxoni, eta, bueno, ahalik eta egunerokoa hobekien pasatzen. Eta berriz ere hasi zara korrika, ze helbururekin? Baina, bueno, hasi naiz, eta helburuak ez dut jarriko mugarik, ez da, gustatuko litzaidake berriro ere lasterketetan murgiltzea, ez dakit posible izango den, baina, bueno, hor arantza gutxinez badaukat, ez nukela utzi nahiko mendi lasterketen mundua istripu 2018ko istripu horren ondorioz, ez da. Orduan, saiatuko naiz gutxinez dorzala jantzi eta alba da errendimentu ematen. Pixkat atzera egingo dugu Jokin, 40 urte, hemen Urnietan sortu zinela, nolakoa zen Jokin mutikotan, beti kirolari lotuta, hasieran txirrindularitza, ez?
Txiki-txikitatik gurasoekin mendira, ezta, aita eta ama baserrian jaioa dira, baina bueno, mendiko kultura hori badute, amak bazuen, aitak oraindik badu, ezta, mendira jun, erlojuari begiratu, kronometrorik eta seguruna ez du ezagutu, baina sukaldeko erlojuari begiratu, adarraldera etorri, buelta, eta bueno, semei eta ere oneri gutxinez irakatsi dit, ezta, esfortzua, mendia, mantzanila bila, aizkorrira txiki-txikitatik. Eta ondoren, kirol ezberdinak, ez da, gogatzen naiz paletan jolasten nula, cross emate egiten nula, futbolean herriko taldean. Ondoren, 14 urtetatik 20 edo txirrindularitzan murgildu nintzen, ja konpetizioan eta nahiko serio, esan laike. Eta gero iritsi ziren mendiko lasterketak. Noiz eta nolatan sartu zitzaizun hori? Kuadrilan hor Mikel Legarreta edo daukagu, ezta, Zegama urtero egin duena, gazte-gaztetatik hasi zena, eta ari ikustera, ari laguntzera noizbait mendira behakin erdikorrika juten itzan, eta urnietan ere lasterketa bat zegoen, ezta, plazatik irten eta adarrara igotzen zena, igota jetxi, eta han Ainoa atera zen, ezta, bikote atera zen, 2006an uste dut, eta ez dakit, ari denbora gehiegi ez usteagatik, kirolea egiten edo, nerori ere hasi egin nintzen, ezta, eta urrungo urtean ni irten nintzen, ezta, mendi lasterketetan, eta geroztik, egia esan, mendia beti izan de gustoko, esfortzua ere beti nerekin daramat, eta biak uztartzen dituen disiplina topatu detela edo topatu nuela ikusiz, hor jarraitu dut orain arte, eta gustatuko litzaidake gutxinez beste urteren bat edo batzuk irautea. Bi 2007an edo hasi zinen korrika mendian, eta 2009erako munduko kopan, oker ez baldin banago, Xabertonen irabazi eta horretxek eman zizun sona eta ospea, ez, mundu hortan? Bai, alaxe da, ezta, ez dakit zorionez edo ez, baina, errendimentua errex topatzen dut, ezta, eta lehenengo lasterketan parte hartu eta bigarren egin nuen, ezta, askorik entrenatu gabe, konpetitzen dudana baino 5 kilo gehiagorekin agian, eta konturatu nintzen, erresa zela emaitzak lortzea, ezta. 2008an ja irabazten hasi nintzen, eta 2008an deitu zian gaizkaitzak selekzioarekin Andorra, Dolomitak eta egiteko. Eta 2009an munduko kopako lasterketa bat irabazi nuen, ezta. Gainera, Ricky Lightfoot eta Paolo Larger eta Zegaman lehen eta bigarren egindakoi aurre hartu nien, eta han izan nuen leherketa agian, ezta. Zaleek ere babesa, maitasuna eta adierazi didate, eta agian horrek asetu dit, ezta, errendimentua baino gehiago. Beti euskal selekzioarekin aritu izan zara, egon da hor atzetik markaren bat edo tentatu nahian edo hori argi zenukan zu? Nik argi xamar daukat zertarako korritzen nuen, ezta, bai gaztetatik eta bai ondoren, ezta, hau hobi bat izan behar zuela eta bizitzako prioridadea ere ez da izan inoiz, ez naiz itxutu maitzekin eta asko entrenatu beharrarekin edo ikeragarri zaintzarekin, ez da entrenatzailea naiz, baina nire buruari nahiko entrenamentu zegokiak eta denboraz kanpo eta horrela eskaintze dizkiot. Eta ez itxutu izan horrek, agian utzi dit, ezta, Salomonek deitu zidan, beste marka batzuk ere saiatu dira hor esportiba bere garaian, zehose tanteatzen, baina argi neukan eta argi dakat zer dagoen kirol hontan, ezta, diru gutxi dago eta gainera dirua irakaskuntzatik nahikoa edo soberan irabazten dut, eta oso eskertua nago euskal selekzioari, ternuari, eta hor lanean jarraitu duten edo dirauten selekzionatzaile, hautatzaile edo teknikoi. Proba desberdinak ezagutu dituzu, baina bat aukeratzekotan zure kutxuna agian Zegama aizkorri, ez? Guretzat oso lasterketa berezia, bertan postu onak egindakoa zara, 4 ordutik jaitsitako ere bai. Zer dauka berezia Zegamak?
Bai, ondo diozun bezala nik bakarra dukat, ezta? Kutxuna o bakarra, o denen artean bakarra zegama da, ezta? Bi munduko lasterketa, kopako lasterketa irabazi nituen, bat Txabertonen, bestea Monkalmen, baina, irabaztea, bai, polita izan zen, baina, agian inorrez, ospatzeko ere. Eta zegama, zer dauka berezia, zalea, ezta? Euskal giroa, euskal nortasun hori, ezta? Berezia garela, argi ikusten da hor, kulturalki, esfortzuari balorioa ematen diogulako, zaleak lehenengotik azkenekoran jarraitzen dutelako, ezta? Eta zegamak ikeragarri eman dit, ezta? Ez dut inoiz irabazi, ez dut inoiz irabaziko, seguruna lau ordutik ez dut berriro jetxiko, baina, denboraz aparte, zaleen maitasuna, miresmen puntu hori ikusteak asko eman hau, eta eskertua nago zegamari, zegama ez balitz egongo agian ez nukelako interesik edukiko kirol honetan jarraitzeko, ezta. Ibiliko nintzen, mendian korrika, baina berriz ere dortxala zegaman jaztea ere gustatuko litzaidake. Aurten itzuliko zara? Ziur itzuliko naizela, ez dakitena da ze funtzioetara, ezta? Edo ikusle, edo gazetari, edo eta gustatuko litzaidake korrikalari sentitzea, ezta? Baina ez dakit, oraindik medikutan nabil, buruko resonantziak zai dauzkat martxoan, nerbio optikoaren frogak ere bai, beraz mantxo joan behar dut, ezta? Ari naiz korrika, bukatzeko nire burua ikusten dut, bukatzeko baino gehiago ere pixkat bai, baino denbora behar da eta ez dut itxutu nahi ere irtete horrekin, ezta? Eta aurten ezin badu izan, 2021 ere itxorengo dugu, ezta? Baina iruditzen zait oraindik gaitasuna edukiko dutela zegama batean irteteko. Nik zerotik hasi nahi nuen. Zuk dortxala aseguratuta dukazu, baina 12.000 lagun baino gehiago eman dute izena dortxal bat eskuratzeko, ez dakit honek eskutatik ies egin digu pixkat mendilasterketen boom honen erakusgarri ere bada, zegama? Bai, egia da baloratu inbarko litzateke, ez da, 12.000 horietatik ia ziur naiz 2.000 agian oraindik 2 ordutik gora inoiz korrika egin gabekoak izango direla, ez da, orduan jendea apuntatu egiten da oraindik korrika hasi gabe, ez da, uste gogoa ere gehiago dela parte hartzekoa, kirolari sentitzea, maitatua sentitzea asko tiratzen du, egunerokoan gozatzea, mendian gozatzen duena baino, ez da, orduan horietatik asko egongo dira mendian ibiltzez direnak. Gaur egungo mendikorrikalaria jokin, mendizalea da, edo ez? Nik uste etera bat aldatu dela, ez da, nigoatzen naiz, 2007an hasi nitzanean gehiengoa mendizalea izango zen, mendian azkar ibiltzen ohitua zegoena edo hori bilatzen zuna, eta gaur egun uste dut asko galdu duela hortik, ez da, batetik asfaltotik etorri delako jende asko, eta beste aldetik sare sozialetan zeozer adierazi nahi eta mendi lasterketak oso gantxo ona direlako, ezta? Lasterketa, milaka lasterketa daude, batzuk oso luzeak, orduan bukatzearekin soilik herriko jaunda jabe bihurtu zintezke, baino galdu egin dira balore batzuk, ezta? Naturari errespetoa, seguruna baserritarren ganadu eta itxiturei errespetua, zikintasuna ere maiz ikusten da, ezta? Botelinak, gelak, eta pena da, baina pixkanaka urrutitik o menditik gertu ibili ez direnei erakutsi beharrean gaude, ezta? Mendia maite egunok eta urteak daramatza egunok. Betiko izango genuen aurretik. Irakaslea ere bazara, ogibidez, ze balore transmititzen saiatzen da jokin irakaslea? Mendiko balore horiek aipatu dituzunak? Bizitzak ikasi edo lana egin eta horretaz aparte eduki behar duela, ezta? Txaropena, ilusioa pizten duen zeozer, denbora librea modu erosoan, gustokoan pasatzea,
Eta gaur egun hori gero eta gutxiago ikusten da, ezta? Ikasleak beraiek ere mugikorrari begira daude, erabat, ni ere egoten naiz, baina horko youtuber niretzat oso anormal xamarra diren ugariri begira, ezta? Haiek esaten dituzten zentzugabekeriei ordu asko eskainiz eta denbora librea gozatu gabe pasatzen dutela. Irakaslea, senarra, 3 seme alaben aita, nola uztartzen da guzti hori? Bueno, ez da erresa, ez da erresa, batipat txikia direlako oraindik, 3 ume, bikoteak ere Ainoak gustoko du kirola, eta agian ni baino gustokoago konpetizioa, eta orduan saiatzen naiz, ezta, berak ere kirola egin dezan, emakume izanik gainera zailtasun gehiago dituzte, ezta, oraindik gizarte ez oso egoki batean bizi garelako eta zailtatusuna dituztelako, ilunpetan ibiltzeko edo bakartasunean korrika egiteko, edozein momentutan bozina soinuak, txistuak, obra batetik bullak, emakumea izateagatik. Orduan, saiatzen naiz, ordu egokienetan bera irteten, ezta? Orduan, ni askotan orduz kanpo, erdi ilunpetan, denborari gabe. Eta, azken aldian ordu desente sartzen ditut parkean, baina, ez diot axola askorik kentzen, hor egoteari, ezta? Eta Ainoak egiten badu kirola, bikain eta nik aldu dudana egiten dut, eta gustora naiz egiten dudanarekin. Seme alaben hezkuntzak ere asko kezkatzen zaitu. Ez da erreza gaur egun aita ona izatea. Ez, aita ona izatea, kirolari ona izatea, baina desente zailagoa dela, esango nuke, kasuak ikusten dira, ezta, ze gaizki egiten diren gauzak eta seme-alabak ordaintzen dituztenak, ezta. Orduan ni hor erdipurdiko bat naiz. Helmugan saiatzen gara kirolarien historiak, kirolaren beste aldea kontatzen, baina sarritan da zeuri entzundakoa da Euskal Herrian kirolariak gehiegi jainkotzen ditugu, ez? Kirola egitea ja jainkotuta dago, ezta? Kebranta bukatzea, Ozegama bukatzea, Behobian 17 egitea, ezta? Keragarri baloratua dago, eta aldiz beste gauz batzuk oso gutxi baloratua dago, ezta? Parkean gizonezko gutxi ikusten dut oraindik, eta inork ez du baloratzen ez da dagon aitari, etxeko lanak egiten eta garbiketan fenomeno baden ama edo aita edo etxeko gizonari ere inork ez dio balorik ematen, eta aldiz Zegaman 4 ordu egitea mirestu egiten zaitu jendeak, ezta? Nik beti esan den, ondokoa bezain desgraziatu izan naizela, eta arazo berdina ditudala, ezta? 4 ordu egin, Zegaman 5. edo munduko kopako froga bat irabazi, ezta? Bai gehiegi baloratzen da kirola, uste dut eskutatik ere juten ari dela, ezta? Jendeak ordu gehiago pasatzen ditu umeekin baino bizikleta gainean edo korrika, eta hori ez da bat ere normalan ere ustez, ezta? Prioridadeak familia, umeak, osasuna, baina neurri bat arte guk egiten duguna ere oso osasungarria ote dan ere zalantza ditut neronek. Bukatzeko Jokin, ametsak, zein da Jokin Lizagaren helmuga bizitza honetan? Askotan galdetzen diate ametsetaz, uste dut beteak ditudala, ezta? Ametsak, ezta? Pozik bizi naiz, kriston familia osatu dut, bikote zinobea bilatu nuen, orain 25 urte, eta eusten diogu elkarri, 3 ume jator ditut, aitari laguntzen saiatzen naiz, eta lanbidea ere gustoko dut, kirola egitea gustoko dut, eta zorionez errendimentua ateratzen diot gainera egiten dudanari. Irautea, ezta? Azken istripua, heriotza, hemen kanposantun, Mulluzkon egonik, ezta? Burdinaroko kanposantu honetan, gozatzen jarraitzea eta urte asko izan daitezela, ezta? Pozik bizi, kirola egin, naturaz gozatu, eta 80 urtekin ere oraindik onera etorri eta paseo batzuk emateko gai banaiz, hori agian ametsa, ezta? Beste guztia nahiko ase naiz ametsetaz, jarrai dezadala horrela urte askoan eta horrekin konforme.
Ba, eskerrik asko, ea 80 urte betetakoan elkarrekin egoten garen. Plazer bat, Jokin. Eskerrik asko zuei eta ea elkartzen garen berri. Zederra